Azta jatetxea oso ezaguna da mundu guztian. Euskal sukaldariak oste handia daukate munduan zehar eta horienak artean Juan Maria Azaken izena aipatu beharra dago. Ata hondik eta zan urdun, ergonek besartekoa zan da, txokeren diru esko baserri, eta 16 urteekin juntzan Madrida zerbitzea. Lan haitxen, praktikak haitxen mundu guztien, eta gainare pixkat batzin zuen. Nik urduna, Parejal Madriden, bakarren euken diru amak bihatzen dientziana, eta, bueno, hola sartu nintzen, baino, esan nion, amari, haizu ama, eskola edo hosteleria, eta arrek asarratu zan. Seguru atango mandiokoak eta odolkiak ezagutzen dituzula, zer iritzi daukazu? Zer? Atango mondejo eta odolkita, zer iritzi Olkik, mondejo baino leheno, olkik sartekoak. Guain nik uste ez duela etxeen, nola ez du etxeen kanpoa, baino nitzako izin odie, mundun hobenak. Betian ibilitzen, niat hemen zataunen ibilitzen zoztio, zazei urte baino gero, nire familiamak eta restaurantea zeuken, eta nik hasi, han izilitzen, eskola, atauna, eta gero alikusi, behiratu, baino, endun behie pentsatzen, akaso zukalaritza inbar nula. Zure jatetxea bastaltzea zenbat kostatzen da gutxi gora bera? 10 euro. Hugo zena? Asko. Ergonen, bai. Baina ez zan ikastola, Franko denbora zan da, ez zan ikastola, baino, eta gaina ez zan uzten erderaz egin eske klasetan. Bueno, hola bize ginen. Itxen nuen dana, behizai, urten ditzen, behitxula, baizur zer den behitxula? Eta nizuen, behiekin zoron aurretik ez desbiatzeko. Saltzak ez duen honezti zeutzen da. Eta gero, dana behiei txalari eta dana erreka eman egunero, ure hartu eta ekare, oizan nire dabolea. Eta hola bizi ginen, nire bihotzeko herria da ataunetako, eta gero, sangrego, ergone, Guandik ergone izingoa? Izan, ergone, sarte, sagreorio, eta gero aia. Este nere euskera ez da... Igual dio! Igual dio! Baita, botorri hartu. Oiga, lehen bizuna bizitatzea. Ara, egin bizitza.